Ja, ari da, ja, bale? Hola, se jarraitu behar duzu bide guakin ala, betirako? Betiako ez. Betiako ez, baina, bueno, mugatu gautu bitartean akorda bai. Ja, horrein mugatuak jarraitzen du, uneko? Hirurogeita hamabost guztia gutxi daukegu. Ja. Ez gura ez zeugirik iguendik. Ja. Juan Pablo, bihar, nola guztaia mundaran gure kontzertua izango da, bilaretu nahi nuke saiatzea. Goian, hau hor esan da, baina hor behian, ez dutena nahi da, zuk desinfektatu eta gero gu enredatzen ibiltzea, orduan, zein da protokolua, hau da, imaginatu, biltzen ditugula lehenengo lau asientuak. Jakitearren. Gero desinfektatu. Erakosiko izan nozken produktua, nahi batzu? Bai, baina gure itura, irikita, ikerri kontrolatzen du hori. Esplikatuko izan. Gero bezan doren nahi batzu, ikerri edo esplikatuko dio. Bai. Osea, gu bilar behian egoten baldin bagen saiatzen, gero garbituta lagatzeko. Hori, besteik ez. Bai, nahi zuen lekunen saiatuko. Ez daukagu ez da berezia, ez da? Ez dago ez da berezia. Gauza bakarra, jornaziko frankazia horretik barbara. Bai. Probatu bez, gara margien.
Egunon. Egunon eta ongi etorri guztiok. Kristoren apostolu eta testigu handiak ditugun San Pedro eta San Paulo festaburuak ospatzen du Elizak. Eta gure Zumaiako parrokiak, gure patroi eta zaindari dugun San Pedroren eguna. Beren testigantzaz, Kristau fedea munduan zabalduz, biak izan ziren Eliza jaio berriaren zutabe sendoak. Pozez eta fedez eman diezaiogun hasiera gaurko ospakizunari. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Senideok, Pedrok eta Paulok egin zuten bezala, jo dezagun uste osoz Jesus jaunaren gana, gure pekatuen barkamena eta errukia eskatuz. Jesus jauna, Pedro damutuari barkamena eskaini zeniona. Erruki jauna. Jesus jauna evangelioa gentilen artean zabaltzeko Paulo aukeratu zenuena. Kristo erruki. Jesus jauna pekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira.
Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, alaitasun santuz betetzen gaituzu Pedro eta Paulo apostolu santuen festaburu hontan. Egizu, zure eliza kristau fedearen lehenengo berria haiengandik izan zuen bezala, jarrai diezaiela beti zintzo haien irakaspenei, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, el rey Herodes decidió arrestar a algunos miembros de la Iglesia para maltratarlos. Hizo pasar a cuchillo a Santiago, hermano de Juan. Al ver que esto agradaba a los judíos, decidió detener también a Pedro. Eran los días de los ácimos. Después de prenderlo, lo metió en la cárcel, entregándolo a la custodia de 4 piquetes de 4 soldados cada uno. Tenía intención de presentarlo al pueblo pasadas las fiestas de Pascua. Mientras Pedro estaba en la cárcel, bien custodiado, la Iglesia oraba insistentemente a Dios por él. Cuando Herodes iba a conducirlo al tribunal, aquella misma noche, estaba Pedro durmiendo entre 2 soldados, atado con cadenas. Los centinelas hacían guardia a la puerta de la cárcel. De repente se presentó el ángel del Señor y se iluminó la celda. Tocando a Pedro en el costado, lo despertó y le dijo: «Date prisa, levántate». Las cadenas se le cayeron de las manos y el ángel añadió: «Ponte el cinturón y las sandalias». Así lo hizo y el ángel le dijo: «Envuélvete en el manto y sígueme». Salió y lo seguía, sin acabar de creerse que era realidad lo que hacía el ángel, pues se figuraba que estaba viendo una visión. Después de atravesar la primera y la segunda guardia, llegaron al portón de hierro que daba a la ciudad, que se abrió solo ante ellos. Salieron y anduvieron una calle, y de pronto se marchó el ángel. Pedro volvió en sí y dijo: «Ahora sé realmente que el Señor ha enviado a su ángel para librarme de las manos de Herodes y de toda la expectación del pueblo de los judíos». Palabra de Dios. San Paulo apostoluak Timoteori. Anaia maite, nere odola isurtzeko zorian nagoni, nereak laster egingo du. Burruka ona egin dut, ibilaldia bukatu dut, gorde dut sinismena. Orain prestaturi dago neretzat zuzentasunaren koroia, jaunak, epaile zuzenak, egun hartan emango didana. Ez ordean neri bakarrik,
baita haren etorreran maite duten guztiei ere, zatozkit lehenbailen. Jauna nere alde nuen eta berak indartu ninduen, berri on osoa nere bidez zabal zedin eta herri guztiek entzun zezaten. Berak atera ninduen lehoiaren hautik, jaunak aterako nau berriz ere gaiz guztietatik. Salbatuko nau eta bere zeru erreinura eramango. Berari aintza gizaldiz, amen. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. En aquel tiempo, al llegar a la región de Cesarea de Filipo, Jesús preguntó a sus discípulos: ¿Quién dice la gente que es el Hijo del Hombre? Ellos contestaron: unos que Juan el Bautista, otros que Elías, otros que Jeremías o uno de los profetas. Él les preguntó: ¿y vosotros, quién decís que soy yo? Simón Pedro tomó la palabra y dijo: Tú eres el Mesías, el Hijo del Dios vivo. Jesús le respondió: Bienaventurado tú, Simón, hijo de Jonás, porque eso no te lo ha revelado ni la carne ni la sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Ahora yo te digo, tú eres Pedro, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, y el poder del infierno no la derrotará. Te daré las llaves del reino de los cielos. Lo que ates en la tierra quedará atado en los cielos, y lo que desates en la tierra quedará desatado en los cielos. Jauna que sana. Gaur San Pedro eta San Pauloren festaburua ospatzen dugu, eta gure San Pedro patroiaren eguna. Eta entzun dugun lehenengo irakurgaian, bigarrengo irakurgaian barkatu, San Paulok idatzitako hitz batzuekin aurkitzen gea, bere testamentu bere testamentu espirituala. Bere lagun bati idazten dizkio lerro hauek, eta lagun honen izena Timoteo da. Gu gaur kristaua bagea, neurri handin, behintzat, San Pedro eta San Pablo y esker da. Jesús eligió a Pablo para una misión, pero elegido por Dios, seguro. ¿Quién lo diría que estamos ante un elegido mirando su situación? Lo que hemos oído de él es una carta de despedida de su testamento espiritual. Se encuentra en los últimos momentos de su vida, ya en la vejez, y un amigo, un falso amigo, le ha decepcionado, le ha traicionado.
le ha roto el corazón y, pues como fruto de esto, le han encarcelado en Roma, en una cárcel. Tan bizi ditu bere bizitzako azkeneko hilabeteak, kartzelaren iluntasunean eta bakardadean. Hemen parrokiatik taldetxo bat Erroma joan ginen, duela urtebete, eta kartzela honen ondotik pasatu ginen, foru imperialetan dagoena, han Erromako zentruan. Abandonauta sentitzen da Pablo momentu hontan, baina era berean, aldi berean badaki momentu hoi bere bizitzako momentu garrantzitsuena dela. Benetan heldu alda nire momentua, pentsauko zon Pablok momentu hortan, kartzelan, bakardadean. En esta situación de abandono, Pablo escribe estas líneas a su amigo, a Timoteo. El momento de mi partida es inminente. He combatido la buena batalla. He acabado la carrera. He conservado la fe. El Señor estuvo a mi lado y me dio fuerzas para que a través de mí se proclamara plenamente el mensaje y lo oyeran todas las naciones. La buena batalla. Pablo habla aquí de que en la vida hay una buena batalla. ¿De qué habla San Pablo aquí? ¿De qué batalla habla? Pues nos dice una gran verdad, Pablo, una verdad muy grande. Gure bizitzako egoerak eta gertatzen zaiguna gehienetan ez dugu aukeratzen, hau hola da. El primer saque, el saque en esta vida, no lo solemos hacer nosotros, la hace otro cuando no te lo esperas y suele llegar con efecto a la pelota. Bizitza hontan gurutzea heldu iten da. Ta heltzen denean, askotan ez dakigu zer egin orduan, gurutzea heltzen denean. Denbora gutxi barru, koruak, San Pedro abesbatzak, ofertorioan, Tu es Petrus abestuko du. Tu es Petrus hitz hauek entzun dugun evangelioko bihotza dira, zentrua. Tú eres Pedro y sobre esta piedra edificaré mi iglesia. Te daré las llaves del reino de los cielos. Lo que ates en la tierra quedará todo en los cielos y lo que desates en la tierra quedará desatado en los cielos. Dice Jesús que San Pedro tiene las llaves del reino de los cielos. Una llave es algo muy pequeñito, muy pequeño, entra en el bolsillo, pero te permite entrar en algo grande. Esta iglesia es grande, pero la llave entra en mi bolsillo, es pequeñita, es una llave normal. Olvidarse de las llaves suele ser bastante trágico, y si no tienes esa cosa pequeñita, lo grande es inaccesible, no puedes entrar. Hemen erlazio berezi bati buruz hitz egiten zaigu gaurko egun hontan, San Pedron egun hontan. Pedrok daukan giltza bat eta zeruetako erreinuaren artean. Zeruetako erreinua gure bizitzako helmuga. Te daré las llaves del reino de los cielos. Zeruan lotuko duzuna, lotua geratuko da. Eta lurrean lotzen ez duzuna, lotuta geratuko ez da. Quiere decir que el cielo viene aquí ya, a esta tierra, que lo que hacemos aquí, en esta vida, tiene un eco de eternidad, que está sintonizado con el cielo. El cielo ya aquí en la tierra. Gure aitan otoitz egiten dugu beti, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Hemen egiten ditugun gauza askok, betikotasunaren usai eder bat dute, kutsu bat dute. Ta giltza hau zer da, zer launtzen digu zeruaren arabera bizitzea, ja lurrontan. El poder del infierno no prevalecerá sobre ella. ¿Qué permite vencer a las fuerzas del infierno? Porque los infiernos, el mal, puede ser lo que a veces dé sabor a nuestra vida, en algunos momentos de la vida.
una vida que puede saber a muerte a veces o a tristeza. ¿Qué es lo que nos puede ayudar a vencer todo esto? ¿Qué nos puede ayudar a vivir de camino al cielo? Una llave, las llaves que tiene Pedro. Es la llave que Jesús le dará a Pedro. La llave es que Pedro ha sabido responder a una pregunta sencilla, muy directa. ¿Quién decís que soy yo? ¿Tú quién dices que soy yo? Galdetu zion Jesusek Pedrori. Eta beak erantzun, zu Kristo zara, nik badakit nor zaren, jainko biziaren semea. Conocer al Señor Jesús, conocer a Jesús es lo que te hace vivir según el cielo, lo que te permite vivir una vida distinta según la fuerza de Dios y la belleza de Dios. Lo que lo cambia todo es saber quién es Cristo, saber cuánto te quiere y tratar con Él con un amigo. Ese es el secreto de Pedro, esa es su llave del reino de los cielos. Saber muchas cosas pero no saber nada de Cristo es saber pocas cosas. Y saber de Cristo y saber pocas cosas humanas en esta vida significa poder vivir las cosas, poder vivir bien las cosas que no conozco y que no entiendo, que no me encajan. Ondo zekin Pablok zein dan batalla ona bizitza hontan, burukatu beharrekoa. Bizitza hontan batalla ona hauxe da. Gurutzea heltzen denean, pedez jasotzea. Gurutzea heltzen denean, segurtasun hau izatea. Nei etorri zaidan gurutze hau, nire betiko biziaren bidea dala. Eska dezaiogun egun hontan San Pedrori lagun gaitzala bai gure bizitzan, bai gure familiei eta baita Zumaiako herri osoari. Ondala izan bedi. Aitortu dezagun Pedro eta Pauloren fedea. Sinisten dut jauna, Sinisten dut jainko aita ahal guztiduna, zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra, Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu, eta Maria Virginia gandi jaio zana. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jeitsi, eta 3. egunean hilen artetik piztu zana. Zeruetara igo eta jainko aita alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Sinisten dut jauna, begira diezaiegun Kristo gure jaun errukitsuari, eta eska diezaiegun San Pedro eta San Paulo apostoluak bitarteko ditugularik lagun gaitzala gure beharretan. Frantzisko aita santu eta gotzain guztien alde. Pedean eta maitasunean sendo iraunez, hartzainonaren irudi bizi izan daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egin
Oremos por los gobernantes, para que el ejercicio de su servicio esté guiado por la búsqueda de la verdad y del bien común. Roguemos al Señor. San Pedro patroi eta zaindaritzat degun guztion alde. Bereziki gure parrokiako katekisten alde eskatuko dugu. Pedro eta Paulo apostoluen antzera, evangelioa freskuraz eta ilusioz bizi eta transmititu dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egun Oremos por los 3 jóvenes que ayer fueron ordenados presbíteros en la Catedral del Buen Pastor. Pidamos por los frutos de su ministerio, al servicio del Evangelio y de los pobres del Señor. Roguemos al Señor. Elkar maita dezagun, egun Jesus jauna, zu badakizu zure herria behar askoren menpean dagoena. Entzun gure eskariak ta onartu fededunon asmoak. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan.
Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Zure apostoluen otoitza izan dezala lagun jauna, ekarri dizugun emaitzak, eta egin gaitzala zure gogoko sakrifizio hau eskaintzekoan, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Pedro eta Paulo zure apostolu santuek, pozez betetzen baikaituzte, zuk ala nahirik. Pedro, pedearen lehenengo aitorlea izan zen, eta Paulo, pede beraren argitzailea. Bata, Israelgo ondarrak bilduz, hasierako Elizaren eraikitzailea izan zen. Bestea, gentilei salbamenerako deia egin zien, maisua eta irakaslea. Biek, norbere bidetik, Kristoren familia bakarra bildu zuten, eta orain biek, ospe berean bat eginik, gure gorespenak hartzen dituzte. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zu ari zera beti eta beti zure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskein dakizun. Apalki beraz, eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, zure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen, misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan,
kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, Jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizita santu hau. Begira, Jauna, zure elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza hontan, zurekin paketzen gaituen Jesukristoren oparia. Egizu, Jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala, zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo, Maria guztiz doatzua, Jainkoaren ama beti Birjinarekin, haren senar Jose santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin. Zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi, Jauna, mundu guztientzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete itzazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza, zeure zerbizari Francisco gure aita santua, eta Jose Ignacio gure gotzaia, gainerako gotzain eta eliz gizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familioren otoitza. Hildako gure zenideak eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak, harrizazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean. Jesukristo gure Jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurretan
Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Ta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. En la comunión todos permaneceremos en nuestros sitios. El sacerdote y sus ayudantes irán a vuestros puestos. Quien no quiera comulgar puede permanecer sentado. Por motivos de higiene no se pasará la bolsa de la colecta durante la misa. Será posible colaborar con los gastos de la parroquia a través de las cajas colocadas a cada lado de la puerta principal y de la salida del ascensor, al final de la celebración.
Egin dezagun otoitz. Sakramentu honen bidez, indar berritu gaituzu noi jauna, emaiguzu lehenengo kristauen antzera bizitzea elizan, ogia zatitzean eta apostoluen irakaspenetan zintzo iraunez, bihotz bat eta harima bat izan gaitezen, zure maitasunak sendoturik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amén. Azken oharpen bat. Al terminar la celebración, la salida la haremos poco a poco, empezando por las filas traseras. Por favor, no salgáis de vuestros bancos hasta que los de atrás vuestro hayan salido de la iglesia. Honi San Pedro bat opa dizuet guztioi, zuen etxekoekin, familia eta lagunen artean. Aurtengoa berezi xamarra da, aurko festa, baina jainkoa lagun noski baietz aurrera joango gea. Baita eskerrak emanen dizkiot gaurko egun honetan San Pedro abesbatzari modu sakon eta ederrean gure otoitzean laguntzeagatik. Egun hona izan guztiok. Jauna zuekin. Bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.
ilusionisei garaia da, ez dut